orain bai jaso ditzagun gaur Laudioan txalo bero batez Zainize Gaztaka, Maialen Iriarte, Mikel Otero eta Eva Blanco ongi etorriak gaur Laudiora, Arabako laugarren ekitaldi nazional honetara. Arratsaldeon Laudio, zein ederra den zuekin berriz egotea, oholtza gainean, kanpaina giroan, hauteskundeak irabazi eta alkatetza lortu ondoren. Bai, udala duela urte bat lortu genuen, eta orain berriz garaipena eskura dugu. Egia esan, zirraraz beteriko urtea izan da, ez gara espertu ezertarako. Makila altzatu eta udaleko ateak parez zabaldu dizkiegu herritarrei. Pensionistak, langileak, gazteak, emakumeak, sortzaileak, enpresak, merkatariak, kirol taldeak. Laudio osatu eta aberaztu egiten duen sare amaitezin hori erdigunean jarri dugu. Eta egiten jarraituko dugu. Esaten duguna egiten, eta egiten duguna esaten. Erantzunkizunaz, arduraz eta gogo biziz. Ilusioa eta konpromesua da gurea. Komunitateari onena eskaini nahi diogulako, eta asmo horrek mugitzen gaitu. Decía que pronto hará un año desde que recuperamos la alcaldía. Pablo, Nacho, apasuek. Es emocionante e ilusionante trabajar codo con todo el tejido social del Laudio, que es lo que nos nutre, nos da fuerzas y es realmente nuestra razón de ser. Somos ese pueblo que palpita cada día, que tiene 1000 ideas, ese grupo del tipo que sea, que está organizando, reivindicando, mejorando y aportando. Pero tenedlo claro, cuando nos vienen dadas, miramos de frente a los problemas y respondemos como comunidad. Tubacés, La Vista, Imegar, hemen gaude, hemen gaituzue. Eta bai, gu aldaketa gara, eta aldaketa orain da. Guk herria udaleko zirrikitu guztietan sartu dugulako. Izan ere, herria askoz gehiago da. Eta orain, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan jokatzea dagokigu. Eta ez dugu beldurrik, ez dugu beldurrik, guztiz kontrakoa. Berdin dio zer esaten dioten, berdin dio zer esaten duten, ezin digutela irrifarrak kendu ahotik. Ez dute lortzen eta ez dute lortuko. Gurea etorkizuna delako, gurea ilusioa delako, gurea proposamena delako, gurea komunitatea delako. Nola ez gara ba, lasai egongo horrela. Y cuidado, estamos a las puertas de un momento histórico en Euskal Herria, pero es que estamos a las puertas de un momento histórico en Laudio. Porque en Laudio hemos ganado las municipales, hemos ganado las generales y ahora vamos a por las autonómicas, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa. Hay que salir a jugar y a ganar. Pero resulta que estamos también ante otro momento histórico. Ya lo comentaron la semana pasada, el lunes, pero por si no os habéis dado cuenta, este Parlamento va a tener
2 aretarras dándolo todo, Lamia Arcas eta Julen Arzuaga. Eta gure bi aretarrak ekipazo baten parte dira. Herritik eta herriarentzat izan direnak. Ez gehiago, ez da gutxiago ere. Zueta zarro gaude, orain arte egindako lanaz, eta hemendik aurrera egingo duzuena. Biba zuek! Orain, zuen txanda da, baina lehenago, guri dagokigu bultzada egitea igandean. Y recordad, cada voto cuenta. Un voto puede inclinar la balanza en un sentido o en otro. Eta laudioarrok, ondo dakigu bozka bakoitzaren balio handia. Bozka bakoitza borrokatu behar dugu. Etorkizunari begira, geldiezinak gara. Eta geldiezinak garenaren eredua daukagu hemen gaur gurekin. Hace tiempo le hicieron una entrevista a un presentador del Teleberri y no se lo curraron mucho y le preguntaron cuál sería la noticia que le gustaría dar. Seguro Maialen, zuri ere askotan galdetu dizutela, baina uste dut intuitu dezakegula zein izan zitekeen. Gurekin aurkezpenik behar ez duen, Maialen Iriarte. Arratsaldeon Laudio, oso pozik nago berriro ere hemen zuekin egoteaz. Gu sortu ginen enborberetik sortuko dira beste akzioen abestiak, eta gaur hainize hemen ikusten nuelarik, horixe sentitzen nuen. Izan ere, niretzako Laudio izan da Pablo den herria, Pablo alkate zeneko herria. Pablo ikusi dut alkate, Pablo ikusi dut legebiltzarrean, Pablo ikusi dut udalbiltzan, Pablo ikusi dut kartzelatik ateratzen. Pablo da gure pazientzia estrategiko hori. Bai, Pablo da gure pazientzia estrategiko hori, denbora guztian bidea jorratzen eta urratzen eman duen pertsona hori, komunitatea egin duen gizon hori, eta orain gu guztiontzat eta sortuko diren berrientzat erreferentea den gizon hori. Eta nik niretzat, Pablo, ohore bat da, gaur zu hemen egotea eta berriro ere hainbeste erakutsi diguzun horrek gurekin tarte hau pasatzea. Eskerrik asko. Eta zuei, beste horren beste, ilusio handi bat, poza handi bat dala zuek hemen egotea, zuen ilusioa, zuen indarra, zuen grina, zuen elkartasuna, elkarbanatzen, kanpaina hori geratzen zaizkion egun honetan, beroa ematen, egun fresko honetan, niretzako privilegio bat dala berriro gaur ere hemen egotea. Privilegio bat dan bezala, adibidez Mikelekin edo Eba eta Josu eta hainbeste lagunekin, itxasorekin hemen egotea, ez da, ze iruditzen zait, politika egin daitekela leku askotatik, politika egin daiteke irainetik eta ikusten ari gara, politika egin daiteke deskalifikaziotik eta ikusten ari gara, baina politika egin daiteke maitasunetik. Eta nik Mikel eta Ebakin politika egin dudanean hori da jaso duena, maitasuna. Adibidez, Mikel Oterok badaki ni pozik nagon edo oso pozik nagon, segunetan neretakoiek ze zarata egiten duten. Hori horrela da, gero kontatuko dizuen nahi badu. Eta hori anekdota bat da, baina egia da, ez da zuei kontatzen dizuedan kontu bat, egia da, berak badaki. Eta niretzako horrek bere biziko garrantzia du, ze non kokatzen gara politika egiteko? Politikan kokatzen gara zintzotasunean, eskrupuloekin,
Politikan kokatzen gara guztioi loa kentzen diguten gai horietan, eta gauzak konpontzen direnean edo bideratzen ditugunean unkitzen gaituzten edo pozten gaituzten leku horretan kokatzen gara. Eta garrantzitsua da politikan non kokatzen garen eta nondik abiatzen garen ikustea. Eta esaten dugunean politika itxaropena dela, esaten dugu beldurraren aurrean eta beldurtu nahi gaituztenen aurrean, guk itxaropen hori eta leku horretatik egiten dugun politikari jartzen diogula eta ematen diogula bidea. Maitasunaren bidetik, soluzioen bidetik, politika jende guztiarentzako egitetik, inor bazterrean utzi gabe politika egitetik, hor kokatzen dugu gure politika egiteko modua. Eta uste dut horrek gauzak beste era batera egitera garamatzala, beste era batera. Horregatik gero eta jende gehiagok nahi du Euskal Herria Bildu, eta horregatik gero eta jende gehiago ari dabiltzen Euskal Herria Bildura. Hori argi eta garbi daukat. Bi ereduren artean aukeratu beharko dugu hauteskunde hauetan. Herria beraiena dela usten dutenen eta, herria hortxe dagoen zerbait, datorren igandean garrantzitsua izango den zerbait, baino datorren 4 urtetan alde batera utzi daitekeen zerbait dutenen eredua, edo herriarekin batera, komunitatearekin batera, irtenbideak, konponbideak eta erronkei begietara begira, politika egingo duen Euskal Herria Bilduren artean. Hori da aukera bat, eta beste aukera bat da nola gobernatuko dugun. Roziok, Gasteizen hauteskundeak irabazi zituenean, nik neuk Gipuzkoan hauteskundeak irabazi nituenean, eskua luzatu genien gainerako alderdi politikoei kolaboraziozko eta kooperaziozko gobernuak egiteko. Eta herri honen gehiengo bat bazterrutzita, betiko akordioak Partido Popularrarekin babesa hartuz, hobetsi zituzten. Hori da beste eredu bat. Eta horrek ere argi geratu behar du gaur. Partido Popularrari zentralidadea emango dioten akordioak egingo ditugu, edo Partido Popularra bazter utzita eta eskuineko ultra guztien politika xenofobo, arrazista, emakumeen kontrakoak, politika sozialen kontrakoak erdigunera ekarriko dituzte, edo herri honetako gehiengo handi batzuk kontuan izan da eta esklusiorik gabeko politikak egingo dira. Guk oso argi daukagu, orduan orain dela urtebete eskua luzatu genuen, eta orain berriro ere gauza bererako luzatzen dugu. Jendea zaintzeko, zertarako da politika, jendea zaintzeko ez baldin bada. Eta gaur pozik etorri naiz bestalde ikasteko. Uste dut beti egin behar dela ikasteko ariketa. Eta pozik etorri naiz ikasteko, ni Donostiarra naiz, Gipuzkoarra, eta batzutan iruditzen zait, badaukagula Gipuzkoa zentrismo bat Gipuzkoarrok. Gure tokitik eta gure ekarpena egina, zinolako despreziorik gabe, baina begiratu beharko geniekela, eta interesgarria dela oso begiratzea Euskal Herriko beste ertz batzuei. Eta oso interesgarria izan da Lapurdi, Nafarroa Behera eta Zuberoari begiratzea hainbat eta hainbat gauzetarako. Oso interesgarria izan da Nafarroari begiratzea beste hainbat gauzetarako. Eta ezinbestekoa da orain Arabari begiratzea egin behar dugun bide honetan aurrera egiteko. Arabatik etorriko dalako garaipena, Arabatik etortzen ari delako garaipena. Arabatik datorrelako Euskal Herria Bilduren potentzialidade handi hori. Nik uste dut Euskal Herria Bildu osatzen dugun pertsonak ez garela ezaugarri bakarrekoak, eta Araban hori oso ongi gorpuztu dezuela, eta hori denok ikasi behar dugula Euskal Herria Bildun, ertzei begiratzen,
bai ertz geografikoei, baita ertz pertsonalei ere, eta ertzak erdigunera ekartzen. Uste dut politika askoz ere hobea eta askoz ere eraginkorragoa izango dela horrela. Seguru nago, igandean oso emaitza onak izango ditugula. Sinetsi behar dugula gure gaitasunetan. Ez dugula gure ahotsa galdu behar, ez dugula gure lekua galdu behar, bestela gure ahotsa eta gure lekua kendu, beste batzuk hartuko dutelako. Y yo quiero pediros una oportunidad sobre todo a las personas que todavía no habéis votado a Euskal Herria Bildu. Hay un partido que defiende las cosas con toda la intención de mejorar la vida de la gente. Hay un partido que defiende que las cosas se pueden hacer de otra manera. Y ese partido es Euskal Herria Bildu. Es esta comunidad. Por eso os pido que nos deis esa oportunidad. Sin insultar, sin amedrentar, con propuestas concretas, para problemas concretos, para retos enormes que tenemos como país y como pueblo, sin amedrentar, con esperanza, porque el cambio es esperanza, lo decía Inice, el cambio es esperanza, porque queremos cambiar para avanzar más, para avanzar mejor, para avanzar todos y todas, para no dejar a nadie atrás. Por eso queremos avanzar y eso para nosotras es esperanza y eso para nosotras es cambiar. Egun gutxi geratzen dira kanpaina hau amaitzeko, baina nik kanpainak hartzen ditut Euskal Herriko itzuliko etapa bat balira bezala. Orain arte egin dugun lana ekarri dugu etapa hontaraino, eta etapa honetan esango dugu datozen etapan egingo ditugun gauzak. Eta hori ari gara egiten, proposamenak mahai gainean jartzen, osakidetzarako, etxebizitzarako, krisi klimatikorako, zaintzarako, industria eta enpresa eredurako, etengabe ari gara proposamenak mahai gainean jartzen. Eta izango dugu datorren igandean aukera oso on bat sekulako jauzi bat emateko. Eta horretarako Ainizek esaten zuen bezala, zuetako bakoitza, gutako bakoitza gara garrantzitsua. Boto bakoitza landu behar dalako, kalez kale, herriz herri, auzoz auzo, etxez etxe. Boto bakoitza izango dalako garrantzitsua. Izango da garrantzitsua Euskal Herria ezkerretik eraikitzeko, feminismotik eraikitzeko, lurra zaintzetik eraikitzeko, elkar bizitzatik eraikitzeko. Eta elkar bizitza aipatzen dudan honetan, besarkada bat Palestinara, genozidio izugarria jasaten ari den Palestinara besarkada bat. Eta aldarrikatzen dugu hemendik estatu bat beraientzat, guretzat nahi dugun bezala, ez garelako inor baino gehiago, baino ez dugulako inor baino gutxiago izan nahi. Lagunok gure askatasuna delako. Gora Euskal Herria askatuta! Helduak, uste handikoak gure herriaz. Goiz eta arrats berriketan gure herriaz. Nik ere nahi nituzke olako segurtasunak eduki, baina gauzak zer diren kontuak ez zaizkit ateratzen ongi.
hori suertia nun nahikoa diren noienak. Sasi guztien gainetikan dabiltza egan, inorketzian esan euskaldun izatia zeinek ez da, hoben nuela utatzia munduko hiritar izatia. Kantu lehuna nahi nituzke jarri, eguzkia nahi nubian denari, zaindu maite duzun hori. Ala esaten didate, zertan zabiltza maite kontuetan, elkar bizitza jokuan, eta zu berriz bertso txikietan. Kantu lehunak nahi nituzke jarri, eguzkia zaindu maite duzun hori, zaindu gorrotu duzun hori, zaindu maite duzun hori. Politorrengatik eta orain bai besterik gabe jaso ezagun txalobero batez Mikel Otero. Iepa laudio, arratsaldeon naia galdea ongi etorri denak. Zuek bai espezialak. Gaur, Euskal Herria Bilduren kanpaina protokolo guztiak hautsi ditugu, eta ez 3, 4 islari etorri gara Laudiora. Ez hori bakarrik. Maialen Iriartek Araban egingo duen mitin bakarra entzuteko aukere izan duzu eta Laudiorako erreserbatu du. Eta ez dakizue zenbat posten naizen, gaur berriro, Maialenekin ekitaldi batean parte hartzea. Ze agian asko jakingo duzue, baina nik Maialen maite dut infinito. Ze politika bada noski batzuontzat bederen, jendearen bizitza hobetzeko artea, baina bada ere jende zoragarria ezagutzeko aukera, Maialen bezala. Elkarrekin sartu ginen abentura honetan, 2016 urtean, ibili gara kanpainatan, ekitaldietan, eta egunerokoan, 7 urtez, bera gure buru eta gu bere eskudero arro eta leialak. Nos hemos reído, nos hemos confesado, hemos hecho comidas, de todo, pero sobre todo hemos currado de lo lindo y hemos dado 1000 vueltas paseando alrededor del Parlamento, tomando aire, porque claro, vosotros y vosotras nos votáis y nos mandáis al Parlamento. Pero de lo que no nos avisáis es de las vistas que vamos a tener en nuestro puesto de trabajo. Pues claro, aquí estamos, ez? Gu gaude, parean zuek zaudete. Imaginatu parlamentuan nola dagoen asuntoa. Gu gaude, eta parean daukagu una mayoría absoluta llena de soberbia.
Eta ibilian, bueltak ematen kanpoan, oinez ibiltzeko moduagatik, bakarrik, nik Maialenen umorea atzematen ikasi nuen. Pozik zegoenean, harin ibiltzen ginen, eta kezkatua edo estresatua zegoenean, oinak arrastaka zituela ibiltzen zela konturatu nintzen. Eta orain, horregatik, gaur egun elkartzen garen bakoitzean, esaten dugu, zemuz gabiltza zure oinak, arrastaka edo saltoka dabiltza. Eta orain, Maialen, ikusten zaitugu, batez ere Gipuzkoan kanpaina egiten, eta saltoka ikusten zaitut. Eta horrek indarra ematen digu guztioi. Eta ni, gainera asko posten naiz, gaur zu ona etorri izana, eta gainera esan duzu ikastera. Ze etorri izanak ematen dit aukera, zuri eta guztioi, pixka bat kontatzeko gauzak nola dauden, hemen, Araban, Maialen. Begira, dagoeneko eman diogu buelta osoa Arabari, eta bigarren buelta ematen ari gara, izan gara eskualde guztietan. Azaldu ditugu gure konpromisoak, osasungintzari buruz, etxebizitzari buruz, garraioari buruz, industriari buruz, energia, nekazaritza dena. Eta Araba, Maialen, hasteko dago ikaragarri polita. Dago udaberriz betea. Arabar Errioxatik Aiaraldearaino, Lautadatik Añanaraino, behetik gora eta eskuinetik ezkerrera, polita dago, datorren aldaketa politikoa bezala. Eta Araban gure komunitatea dago, aldi berean, lasai eta emozionatua. Lasai, ze urte luzeetan, ondo egindako lanaren emaitzak iristen ari direlako, Xirimiria Arabara ere iritsi da, eta emozioa ere badago, kontziente garelako, historia egiten ari garela. Hauteskunde hauek, badakigulako Araban erabekitzen direla. Eta lehen pentsaezina zena, orain egi bihurtzeko zorian dago. Eta hauteskunde hauek, etorkizunean, horrelaxe gogoratu nahi ditugu. Periferiak erdigunea hartu zuenekoa. Horregatik, Bizkaitarrei eta Gipuzkoarrei, eta hor batzuk etorri dira, ikustera, eta horregatik esaten dizuegu baita ere, animo zuek ere, ze guk ez daukagu zalantzarik, Arabak ez duela hutsik egingo. Hemen erabakiko da eta zoragarria izango da. Begira, Arabaren egoera kortatuk, laburbildu beharko balu horrelako zerbait esango luke. Ez daki zer pasatzen den azken aldi hontan, babesa ematen digutela sarritan. Berriro ikustekoa izango da, ni ziur naiz, rekuento generalean. Dagoeneko ez dago zalantzarik, ziklo politiko berri batean gaude. Eta ziklo aldaketa hau, udal eta foru hauteskundetan hasi zen. Eta hor izan genituen bizipenetatik, tiraka egin behar dugu oraingoa ere. Politika pertsonez eta bizipenez betea. Y yo, de aquellas elecciones, porque se te quedan en la memoria, tengo una especie de 3 fotos mentales, 3, y os las quiero contar. La primera foto mental que tengo es con Rocío Oitero, en la Jimmy Jazz, en Gasteiz. Imaginaos la escena. En el reservado de la discoteca, Ivonne, Rebeca, compañía, el ordenador abierto, todo Cristo llamando, irabazi dugu kuartangon, irabazi dugu lagranen, irabazi dugu lautada osoan, eta bitartean Gasteizko auzoetako informazioa iristen zen. Pum. Eta irabazi dugu, eta kuadrilla hau, eta bestea, eta leku guztietako, eta pixkanaka, eta azkenean, pum, ez? Gasteiz irabazi genuela konturatu ginen, ez? Eta ongen deundanok, ikaragarriko pozarekin, ez da? Aterezenean. Hori da argazki bat. Bigarren argazkia, karo, jeitsi ginenean, hori, ez? Erreserbatu horretik, telebista piztu genuen, edo piztu ziguten, edo batedaki. Eta txak, antxi agertu zitzaigun, Maialen Iriarte, Gipuzkoan,
sekulako emaitzak izan da, eta arrastaka ez, saltoka ikusi zintugun. Saltoka, hori da bigarren argazkia. Eta hirugarren argazkia, eta niretzat aurreko hauteskundetako argazkiri politena, handik egun batzutara etorri zen. Eta hain polita iruditu zitzaidan, gaur argazki hori ekarri egin dudala, porque me parece que una imagen vale más que 1000 palabras. Y vengo con una sorpresa. Una sorpresa que no os va a sorprender, porque la foto es esta. Y para mí, gauzak ez zaizkik kabitzen ja. Y para mí esta foto tiene 3 capas de emoción, 3. La primera, evidentemente, la emoción de volver a alzar la maquilla otra vez en Laudio, esta vez a Ainize. Segunda capa de emoción, la emoción de ver a 3 generaciones de alcaldes de la izquierda independentista. Ainize, Nacho eta Pablo, dándose el relevo. Un relevo que tiene una continuidad, pero que es un relevo que no es lineal en el tiempo, porque sí, a veces hemos ganado, otras veces nos hemos caído y después nos hemos vuelto a levantar. Y tercera capa de emoción para mí, por esa sonrisa de persona buena de Pablo. Y por enseñarme también que la buena política, la que merece la pena, al final es el relato vital de gente comprometida. A veces de grandes gestas, la mayoría de pequeños gestos. Cuando yo entré en Euskal Herria Bildu, me tocó compartir una lista electoral con Pablo. Pablo para entonces ya era una leyenda. Pero me impresionó la naturalidad con la que entre acto y acto íbamos hablando. Y me contaba cómo los primeros años, allá por 1979, cuando se llegó por primera vez a la alcaldía en Laudio, estaba todo por hacer. Y cómo había tal desorden urbanístico que en muchos lados no había ni aceras. Y que la gente entraba en su casa pisando charcos. Por ahí tuvimos que empezar, me contaba Pablo, por ahí. Por eso, a mí se me revuelven las tripas cuando ahora algunos nos quieren colar el bulo de que este país lo han construido ellos, mientras los demás hemos estado a otras cosas. ¿A otras cosas? Pues algunos aquí han estado quitando charcos hace ya 45 años. Así que un respeto a los imprescindibles y a su trabajo. Porque en esa pequeña anécdota, Pablo me enseñó con una sencillez pasmosa que poner una acera a aquellos que siempre habían sido condenados a pisar charcos puede ser la acción política más rebelde y comprometida. Eskerrik asko bizitza osoko konpromisoagatik. Horregatik, Euskal Herria Bildun, jende arruntari oztopoa gainditzen laguntzeko politikagintzaren alde egingo dugu. Eta kanpainaren hasieran esan genuen, egin dezagun eztabaida politiko zabal bat eta jar ditzagun mahai gainean jendearen arazoei irtenbidea emateko aurkezten ditugun proposamenak. Eta zer ari gara aurkitzen? Zarata eta lokatza. Zarata eta lokatza. Aldaketa gertatzeko aukera zenbat eta hurbilago egon, orduan eta gehiago lokazten dute lurra. Lurra lokaztu behar dute, azken urteotan, bere kudeaketarekin sortu dituzten arazoez ez hitz egiteko.
Lokaztu eta zarata ateratzen dute, proposamenik ez dutelako. Eta Osakidetzaz, etxebizitzaren arazoez, benetako arazoez ez hitz egiteko. Baina bere zarata eta lokatzaren aurrean, guk Euskal Herria Bildutik konponbideak proposatzen jarraituko dugu. Euskal Herria Bildu. Euskal Herria Bildu lanzó una invitación. Hagamos un ejercicio para hablar de las propuestas de cada quien, para solucionar los problemas de la gente. La respuesta ha sido embarrar y hacer ruido. Cuanto más cerca ven el cambio, más embarran el terreno. Necesitan embarrar para que no se hable de los problemas que ha generado su gestión. Necesitan hacer ruido para que no se vea que no tienen soluciones para Osakidetza o para la vivienda. Ante su ruido, responderemos. Responderemos proponiendo más soluciones. Aldaketa posible dalako. Orain, Latinoamerikar idazleak esan zuen moduan, jende txiki asko, leku txikietan gauza txikiak egiten, mundua aldaz dezakete. Eta datorren igandean, jende txiki askok, leku txikietan, keinu txiki hau eginez, gure herri txiki hau aldatzeko pauso handi bat emango dute. Hori bai, konprobatu barruan, Bilduren papeleta dagoela. Ebari emango diot paso, eta ohartxo batekin egin nahi dut. Ze Ebak, egunerokoan, bere legebiltzarreko maikide lana ezin hobeaz egiteaz bain, Euskal Herria Bilduren ibilbide luze honetan, irakaspen politiko garrantzitsu bat ere eman digu. Askotan esaten dugu, Euskal Herria Bildu ezberdinen arteko elkarlanaren ondorioa dela, epe luzeko begidara duena. Eta niretzat, Eba ere hori da. Hasieratik eta beti, ezberdinen arteko espazio politiko eraldatzaile honetan sinetsi eta bere alde egindu inoiz zalantzarik izan gabe. Sorginen konjurua parafraseatuz, laino guztien azpitik eta sigla guztien gainetik. Eta hori, Eba, oso eskartzekoa da. Zuekin, Eba Blanco. Eskerrik asko Laudio eta eskerrik asko Mikel. Kanpainaren azken zatian gaude, 3 egun dauzkaguz herriz herri, auzoz auzo gure proiektua eta momentu honetan beharrezkoak diren aldaketak EH Bildu ordezkatzen duena azaltzeko, transmititzeko. Etengabe esaten ari gara, azken aste honetan ilusioa nabaritzen dela. Eta hori senti dezakegu solasaldi, ekitaldi bakoitzean. Y recuerdo la campaña electoral de hace 4 años, en plena pandemia, lo difícil que resultaba afrontar tantas horas de actos y de encuentros entre nosotras, sin poder tocarnos, sin poder abrazarnos, con la mascarilla y el gel hidroalcohólico en el bolsillo. Por suerte hoy estamos en otra situación y nos tocamos, nos abrazamos, nos saludamos sin miedo, como nos sale del alma. Y creedme cuando os digo que aunque las campañas electorales tienen lo suyo, ya lo sabéis, y que el agotamiento empieza ya a notarse en nuestras caras, creedme cuando os digo que todas las noches, cuando llegamos a casa, lo hacemos con las baterías al 100% cargadas, porque cada abrazo, cada sonrisa, cada mirada nos vuelve a dar el chute de energía necesario para afrontar el día siguiente. Beraz, eskerrik asko ematen diguzuen maitasun guztiagatik. Horrelakoa gara, EH Bildun osatzen dugun gizon emakumeak. Horrelakoa da komunitate hau.
pertsona konprometituak, langileak, arduratsuak gara, baina inoiz ez dugu ilusioa galtzen. Eta hori ikusten da, sentitzen da. Eta kanpaina aurrera joan ahala, gero eta konbentzituago gaude, erronka berriek eta arazo zaharrek irtenbide berriak behar dituztela. Eta herri akordioekin lankidetzan egin nahi dugula aurrera. 11 izan dira mahaigainean jarri ditugun proposamenak azken urte hontan. Ongizate hitzarmena, transizio energetikorako estrategia, hezkuntza eredua, industria politiko ekintzailea eta euskal enpresa eredua. Herri akordioak guztiak. Honekin esan nahi dut, egun hauetan planteatzen ari giren herri akordioak eta gobernantza kolaboratiboa ez direla kontu berriak. Beste batzuek ez bezala, gurea ez da postureoa. Hauteskunden ostean, tiradean gordeta, astuta geratzen diren promesak. Guk gobernantza kolaboratiboaz hitz egiten dugu. Gobernatzen dugun tokietan, praktikatzen dugulako. Gobernatzeko beste modu bat dagoelako eta EH Bildu horren froga da. Gure hitzak ez dira kanpainan geratzen, haratago doaz. Guk esaten duguna egiten dugulako eta guk egiten duguna esaten dugulako. Gurean ez dago misterio handirik. Simplea da, gu ez gatoz gobernatzera gobernatzeagatik. Gu programa eta konpromisoak betetzera gatoz. Auzi nazionalean eta beste arlo guztietan gure konpromiso eraldatzailea betetzera. Gu horretan ari gara, serio, arduraz, lasai. Kanpaina honetako maila igotzen, beste batzuek ordea lokatzean nahi gaituzte. Baina jokoan dagoenea Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako herritarren ongizatea da. Eta hori oso serioa da. Serioegia lokatzetan plistiplasta ibiltzeko. Gu ez gaude mailarik gabeko joko hoietan sartuko. En el barro no nos van a encontrar. Tienen una sola preocupación, el poder por el poder. Mantenerlo cueste lo que cueste. Algunos hasta dicen, sin sonrojarse, que les encantaría pactar con el PP de Ayuso. Y otros nos dicen que no van a hacer lehendakari a Pello Txandiano. No tienen otra cosa en la cabeza, que todo siga igual, que no cambie nada. De lo que no se dan cuenta es de que el cambio ya está aquí y de que a Pello no le van a hacer lehendakari ellos. Claro que no, a Pello le vamos a hacer lehendakari nosotros y nosotras. A Pello le va a hacer lehendakari el pueblo. Pero en todo caso hay que tener una cosa muy clara. El día 22 de abril vamos a seguir teniendo los mismos problemas y los mismos retos de país que tenemos hoy. Los mismos. Y la solución no va a pasar por repartirse ni cromos ni sillones. No nos va a quedar otra que recuperar la ambición nacional. No pensar en las siglas de cada uno, sino en el país. Cooperar para que la sociedad de Araba, Vizcaya y Guipúzcoa alcance los niveles de bienestar que se merece. Un desarrollo sin cortapisas, un desarrollo en función de nuestras capacidades y potencialidades, porque tenemos capacidad para estar mucho mejor de lo que estamos y no lo estamos aprovechando. No nos merecemos menos y eso solo lo estamos diciendo nosotras. A eso solo se está comprometiendo Euskal Herria Bildu. Posible delako gauzak beste modu batera egitea. Ez goitik bera, orain arte bezala. Elkarlanean, baizik, elkarrekin, modu kolaboratiboan, lehentasuna ematen, herriaren interesei eta interes partikularrak atzerago jarrita. Lehenengo aberria delako ez alderdia. Guretzat lehenengo aberria eta gero alderdia. Y es que en el momento en el que estamos, así nos lo está requiriendo. Se nos acumulan los problemas en Osakidetza, donde ya nadie niega que aquello es un deterioro. En vivienda, porque casi es imposible acceder a un alquiler sin hipotecar una buena parte del salario. En empleo, porque con la precariedad que hay, sobre todo en el caso de las mujeres,
Hoy en día, tener un empleo no te garantiza librarte de una situación de pobreza. En el sistema de cuidados, donde según donde residas tendrás más o menos derechos. En la carestía de la vida en general, con una cesta de la compra cada vez más cara, mientras los sueldos no suben ni de lejos en la misma proporción. Todos estos problemas y retos tan grandes no se van a solucionar haciendo lo mismo de siempre. Es de ilusas pensar que haciendo lo mismo el resultado va a ser diferente. Ni las políticas que nos han traído hasta aquí, ni el mercadeo, ni el cambio de cromos, ni el amiguismo, ni el clientelismo van a traer soluciones. Porque hoy estamos como estamos precisamente por ese tipo de políticas. Pero ¿cómo van a ser la solución los mismos que han creado el problema? Hay que tener valor para venir ahora con promesas y soluciones. Que lo hubieran hecho mientras han gobernado, ¿qué tiempo han tenido? Ambizio nazionala falta zaie. Eta ambizio nazionalaz aritu behar dugu, ez dugu gutxiago merezi. Herri honek askoz gaitasun eta potentzialitate handiagoak dituelako. Eta bada garaia gaitasun eta potentzialitate horiek ehunean baliatzeko. Baina horretarako ere, estatus politiko berria behar dugu. Eztabaida hori ireki behar dugu. Euskal Herriko zati honek beharrezko duen jaustia eman dezan. Honetan ere, gure konpromisoa plazaratu dugu. Herri gisa ditugun erronkei erantzuteko estatus politiko berria ezinbestekoa delako. Burujabetzak ongizate handiagoa ekarriko duelako. Burujabetza tresna eraginkorrena delako, datozen urte hontan, herri honek bizi izango dituen eraldaketa kulturalak, sozialak, ekonomikoak eta politikoak gauzatzeko. Bere garaian, estatus berriaren oinarri eta printzipioak adostu genituen eta hor, oinarri sendoa dugu akordio zabalak eraikitzeko. Eta gero, Madrilen herri hau badela eta izan nahi duela erakusteko. Estatuan ireki den aukera leihoa aprobetxatu behar dugu. Honetan ere aldaketa da orain. Hauteskunde kanpainaren azken txanpari konfiantza eta ilusioarekin heltzen diogu subiranisten eta ezkerrekoen etxe komuna osatzen dugunok. Gero eta gehiago garela ikusten dugulako. Eta apirilaren 21 are gehiago izango gara. Izan ere, gure proiektu politikoak lortu du Euskal Herritarrek behar dituzten konponbidekin konektatzea. Azken txanpan gaude. Ez gaitezen despistatu eta jarri dezagun herritarren artean konfiantza eta babes handiagoa biltzen. Boto subiranista, abertzale eta aurrerakoi guztiak behar ditugu dagoeneko atzamar puntekin ukitzen ari garen hori egia bihurtzeko. Herrialderen zati honek eta Euskal Herritar gehienek behar duten aldaketa. Encaramos la recta final de la campaña electoral con la confianza y con la ilusión de ver que cada vez somos más en la causa común de los soberanistas y de izquierdas que representa EH Bildu. Y el 21 de abril vamos a ser todavía muchas más. Porque nuestro proyecto político conecta cada vez más con las soluciones que requiere la ciudadanía vasca. Estamos en la txampa final. No nos despistemos y sigamos recabando más confianza y apoyo entre la ciudadanía. Necesitamos todos y cada uno de los votos soberanistas, abertzales y progresistas para hacer realidad aquello que ya estamos tocando con la punta de los dedos. El cambio que necesita esta parte del país y la mayoría de la ciudadanía vasca. Y termino con una reflexión personal que seguro que a estas alturas de la campaña me vais a permitir. Eva López de Arroyabe y yo tenemos muchas cosas en común, además del nombre. Eva y yo, bueno, pues como muchas de vosotras, siempre tenemos a nuestra ama que nos falta muy presente.
sobre todo en los momentos importantes de nuestras vidas. El domingo pasado Eva recordó a su ama, me vais a permitir recordar a la mía hoy. Mi ama nació en Amurrio, Maitit era vizcaíno, mi amama burgalesa. Era una persona luchadora, atletizale, vasconista, abertzale, independentista. Ese sentimiento abertzale se lo inculcó su madre burgalesa, que vivió años muy duros cuidando a sus 3 hijas en la posguerra, con un marido en la cárcel por formar parte del batallón Araba del Eusko Gudarostea. Una ama que bien mayor se empeñó en aprender euskera y así lo hizo, porque se apuntó a ECA. Peleó y militó desde el trabajo diario, el de las bases, el menos agradecido, por una Euskal Herria libre, independiente. Ella, como buena cocinera que era, estaba convencida, hace ya muchos años, de que las cosas se cocinan despacio, con paciencia estratégica, como dice Arnaldo. Sé que a muchas de vosotras os suena lo que os estoy diciendo, porque también lo habéis vivido en vuestras casas. Eta orain, esaten dute, modan gaudela fenomeno puntual bat izango bagina bezala. Ai, ze, oker eta galduta dauden. Ez dute ulertzen zer den EH Bildu, eta ez dute ikusi nahi nondik gatozen eta noraino helduko garen. Benoma, ama gaur gure artean egongo balitz, esango nioke, lasai ama, lasai. Orain dela urte pilo, zuk bezalako pertsona askok eta askok borrokatu eta sukaldatu zenutenaren emaitza ukitzen ari gara. Beraz, animo, lanera eta sukaldatzera lortuko dugu. Aldaketa da orain. Gora Euskal Herria Bildu!